Arzuaga, EH Bilduko legebiltzarkidea, egunon Julen. Egunon, bai. Bueno, pixkat, lehenik eta behin, balorazio orokor bat nahiko nuke. Legeak oroimen historikoaren beharrei erantzuten die? Bai, ala espero dut behintzat, talde memorialistek onartu dut historikoa dala. Beraz, nik uste dut tresna bat dela, nik pentsatu nahi dut lege hau bizikleta bat dela, pedalak jarraitu behar dira ematen, egia lortzeko, justizia egikaritzeko, eta azken finean memoria, ez, frankismoaren borrukalarien eta frankismoaren biktima guztien memoria esartzeko. Nik uste dute baliagarria izan behar dela, esaten nuen moduan, transmisio baterako, aurreko belaunaldiek burrukatu zuten fasismoa, guk burrukatzen dugu beste fasismo bat, beste eragia sotiago batean agertzen dana, eta atzetik datozenek ere, tamales jarraitu beharko dute fasismoa burrukatzen, beraz, ia lege hau benetan horretarako tresna baliagarria dan. Oroimen historikoaren arloko eragilek garaian lege proposamen bat sortu zuten arauekin eta guzti, honen ostean publiko egin zuen Lakuako gobernuak lehen zirriborro bat, eragilen eskakizunak eta lehen dokumentori aintzat hartu direla uste duzu? Bueno, lehenik eta ben esan beharko zen orain guztiok dominak paparrean jartzen ditugula, ez da horren erreza izan. PNV-ek esaten zuen esala beharrezkoa olako memoria historikorako lege bat, esaten zuten nahikoa esala gogorarekin, eta guk esaten genuen gogorak egiten zuen lana nolabait, borondatezkoa zala, ez? Gogoraren nahiaren arabera egiten zuen lana, baina hau lege batean beharrezkoa bihurtu behar zen, ez? Imperatiboa jarri behar ziren, hainbat kontu, ez duela balio bakarrik borondate politikoarekin, baizik eta lege batek eskubideak jaso behar ditu, eta kasu honetan bezala administrazio publikoari bete behar batzuk inposatu behar dizkio, ez? Orduan egia da talde memorialistek ekarri zutela ekimen legegile herritar bat, artikulatuta dana, azaldu duzu moduan, eta PNV-ek kendu zien eskuetatik, ez? Eurek zeukaten iniziatiba, eta iniziatiba kendu zien, eta eurek ekarri zuten lege proiektu bat. Guk ere aurretik aurkeztu genuen lege proposamen bat, orduan gora bera handiak egon dira, esaten dudan moduan, hasiera batean ez zuten ikusten, eta azkenean eurek ekarritako testuaren gainean eztabaidatu behar izan dugu. Nik uste dute herri mugimenduak elkarte memorialistik ekarritako zirriborroa askoz exigenteagoa zala, eta gaur egun aprobatu duguna gauza batzuk oraindik esaten dudan moduan findu eta praktikan zehaztu beharko dira. Egia da, talde memorialistei dagokie lege honetan agertzen diren aukerak benetan bihurtzea exigente, eta benetan emaitzak hastea eukitzen, ez? Segituan ere, sakonduko dugu legearen hainbat artikulutan, baina norbatetik baduguna da, dagoeneko urtea, bete duela Espainiar Estatuko oroimen historiko eta demokratikoaren legeak, hor bi testu juridikoen artean bada ezberdintasunik? Bueno, nik ezberdintasunik baino lotura aipatuko nuke, ez? Egia da Espainiako legedian esen ausartu amnistia legea bertan bera utziz, eta erabili zen tresna izan zen reinterpretazio bat egitea lege horrek ematen duen impunitatearen gainean, ez? Lege horrek esaten zuen, onartik 77 arte egindako delitu guztiak hor geratzen dira, ez? Ezberdintasun bat dago fasismoaren kontrako borrokalariek egin zituzten ekintzetan, edo estatu fasista batek kometitu zituen gizateriaren kontrako krimenak, ez? Eta amnistiaren legearekin dana parras geratzen zen, ez? Orduan Espainiako legeak esaten duena da hau reinterpretatu behar da nazioarteko legeriaren arabera, eta gizateriaren kontrako krimenak
ez direla preskribatzen eta ezin direla amnistiatu. Orduan, tribunalek, bueno, ba, tribunalak behartuta daude ikerketak egiteko, egileak, perpetratzaileak, frankismoaren torturatzaileak eta hiltzaileak ba, ikertu behar dituzte, epaiketak egin behar dira, zigortu behar dira, eta agian gero aplikatuko da amnistia. Baina ez lehenago. Orduan horrek albidetu duena izan da, gitxienez Madrilen eta Bartzelonan, ohiko auzitegietan epaiketak zabaltzea. Eta guk esaten duguna da hori berri on bat dala. Eta frankismoaren perpetratzaileak, kriminalak jesarraraztea tribunaletan ondo dagoela. Eta bretxa hori zabaldu behar dugula eta orain aprobatu dugun legearekin eskutan tresnak jarri behar dira epaiketa horiek gogoratzen zara Argentinar arte joan behar zirela talde memorialistak euren eskubideak aldarrikatzeko orain Espainiar tribunalen aurrean posible izan behar du, hasi da izaten, eta atzo aprobatu genuen legea tresnak eman behar ditu justiziaren bide hori muturreraino eramateko, eta ba, eskuma muturrak atzo ikusten genuen moduan nahi ez duen ba, kondena horiek eta nahi duten impunitate hori bertan bera geratzea. Hor pixkat alderaketa bat eginez, bada, Espainiar legearekin ikusita horre Euskal Autonomia Erkidegoko legeak, ba, biktima gisa identifikatzen dituela ondasunen baten konfiskatzea bizi izan duen pertsona, baina ondoren ez dator artikulu zehatzen bat horri dagokionez, Espainiak bai aldarrikatzen du nulitatea, gero beste bide batez ez dago erreparazio ekonomikorik, horre Euskal Autonomi Erkidegoko legean azkenean badago ere xedapen gehigarri bat aipatuz baikertu beharko dela halako konpentsazio ekonomikoak halako elementuek ondasunen jabetzek kezka sortzen dute herritarrengan eta jende askoa askotan oroitzen da babira etxe hori nire aitonara zen halako jazoerak hainbatetan gertatzen dira nolatan halako afera hau beti gelditzen da hain solte Bitu, ba, lege honetan egia da kategoria pilo bat, vulnerazio pilo bat daudela, ez? Badaude vulnerazio fizikoak, tortura, erailketak, desagerpenak, badau ondasunarekin zer ikusia dakana, badau, nolabait, eskubide moralekin, ez? Ba, egin dan kaltea reparatzeko beharra, eta egia da bakoitzari eskaintzen dio neurri bat, ez? Zuk aipatzen duzun horretan, egia da Madrilen eztabaida hau sutsuki eman da eta espoliazio frankistaren indemnizazioaz badaude neurriak. Hemen nahiago izan da jartzea legearen ostean sortuko den halako azterketa talde baten menpean hori kuantifikatzea eta neurriak proposatzea. Guk esaten genuen aldez aurretikin beharko zela, guazen hori orain aztertzera, ez, ba, urte batzuk eramango du lege honen ba, lanketa, orduan tarte hori aprobetsatu dezagun, bueno, ba, ikusteko espoliazio frankistak ze ondorioak euki izan dituen eta horri ze erantzunak eman alzaizkion legean jada sartzeko. Zuk esaten duzu moduan hori osterako utzi da, baita ere indemnizazioak, egon ziren dekretu batzuk, lan esklaboa, badauz baita ere kartzelan egondako pertsonentzako dekretu batzuk martxan jarri ziren, madrazo dekretuak deitu zirenak, orain dela ja urte batzuk funtzionatu zutenak, eta guk esaten genuen, indemnizazioak indemnizazioak ere, baldin badago biktima bat, esaten da, ni indemnizatu beharra nauzu, eta gainera frogatzen badu, horretarako eskubidea daukala, ba, kalte fisiko, kalte ekonomiko, kalte edo nolakoak izanik, ba, oraindik baldin badau derrelako biktimak, administrazio publikoak erantzun behar die. Biktimen berdintasun ikuspegi batetik ere. Eta honetaz ere hitz egingo dugu, baina badaude lehenengo kategoriako biktima batzuk, lege badakatenak, beste batzuk, beste maila batekoak, eta gero, datoz, frankismoaren biktimak, ba, oraindik, ba, indemnizazioak txintxilik daudela. Ez dakatela
argi nola aplikatuko zaizkien, oraindik ere espektatiba baldin badauzkate indemnizazio edo kalte ordain horiek jasotzeko. Batzorde bat egingo da, espertuak batuko dira, ikusiko dute zer egin den, zen falta dan egiteko, hori osatzeko. Guk esaten genuen zergatik ez aldez aurretik, eta gero horren emaitza, horren ondorioak legean sartu. Bueno, lege batean zuak izu, negoziatzen da, gauza batzuk ez ditugu lortu, beste batzuk bai, eta lortu ez ditugu noiek egia da ez daudela itxita, eta datozen hilabetetan, ba, herri mugimenduaren indarraz, joango gara osatzen, nik ez dut beste era batera ikusten. Hor, legeak 1926, 1968 urten arteko tarte hori aintzat hartzen du, bertako giza eskubideen bortxak eta larriak aintzat hartzen dira, epe horri helduta, akaso, orain ministerioaren legeak, akaso, begirada asko joaten zaigu, 1936, estatu kolpe garaiera, baina hor barnean ere baita ere egongo lirateke Asturiadako segada, Eduardo Moreno Perturren desagerpena, triplea, edo Jean Pierre Xerit berzalako mertzenarioen kasuak. Lege honen bitartez ere alako frankismoaren bukaerako aferei heldu alko zaie? Nola ez, orain dela egun pare bat, Zarautzko hilerrian egon ginen txikiren familiarrekin, eta familiar batek, anai batek aldetu zidan, nera nahia sartuko da lege honetan. Eta nik esan nion noski bai, eta 75ean gertatu zen txikita eta egiren fusilaketak, eta noski lege honek erantzun bat eman behar diela egia, justizia, eta justizia hitz egiten ari gara, ez da alako zera balio etereo bat, baizik, eta justizia hau da egileek ordaindu dezaten justizia tribunalen aurrean, eta baita ere kalte ordainak edo bestelako familiak eskatu ditzakeen beharrak, azken finean familiako kide bat eraildakoa horrek eragiten dituelako bizitzan karga batzuk, berri esaten dut, beste bat biktima batzuk gainera hori babestuta dakatela, ez? Orduan 36ko biktimak bai molaren estatu kolpearen lehengo biktimatik 78ean izandako azkenengo biktimara arte. Eta 78tik aurrera zer galdetu alduzu, ez? Bueno, horretarako badago beste lege bat, 12/2016 legea, estatu bortizkeriaren biktimen legea, izen pizkalkora pilotxua dauka, zio politikoagatik, izaskubide, larrien, biktimen errekonozimendu eta erreparazioko legea dago, eta horrek bebai, 89 arte behintzat, ematen die estatuaren biktimei eskubide batzuk, ez? Tortura eta erailketa, 78tik haratago ere jarraitu zuelako. Zergatik 89 arte esaten delako oraindik hortik aurrerako kasuak epaiketa ekidezaketela, preskribatuta ez daudelako, eta orduan honekin zer esan nahi dut. Guk gure borondatea da 36tik atzora arte edozein biktima estatukoa, edozein sala ere estatuaren gobernua edo erregimena altzatzen badu atzamarra eta esaten badu nik oraindik eskubideak ditut, oraindik gaur egun beteta ez dauzkadanak, euki behar duela lege sustengo bat eskubide hoiek bermatuak izan dakion. Eta hori da gure esfortzua, eta horregatik gaude puzle hori, legeen puzle hori betetzen inolako estatuaren biktima kasu honetan kanpo geratu ez dadin, eta bere eskubideak babestu gabe geratu ez dadin. Hor baitare, aurre ikusten da, 7. artikuluaren bitartez, 1936, 1968 urten bitarteko giza eskubideen urraketei buruzko txosten bat egongo dela, lan mardula izango da, argi eta garbi. Honek egiaren eskaeraren zikloa itxi beharko luke? Tarte horretakoa, bai. Guk eskatzen genuen egiarako batzorde bat egotea. Bakizu hori hainbat lekuetan martxan jarri da, oso esperientzia ezberdinak egon dira egia batzordeenak. Eta guke gainera esaten genuen, 2008an legezbesteko proposamen bat onetzi zala parlamentuan, PNV-ren babesaz,
egiarako batzorde bat martxan jartzea onesten zuena, ez? Eta guk esakatzen genuen, guazen hori egitera. Hontan ere ba, atzera bota dira, eta horren ordez, bueno, adostu duguna da, vale, zer da egiarako batzorde bat, bueno, pues, aditu batzuk, jendea gai honetaz, aditua eta prestigiotsua eta rigore osoko profesionalak direnak, esatea zegertatu dan. Azken finean, ez bakarrik egitateak, baizik eta alba da erantzukizunak edo erantzuleak ere aipatuta. Zertarako, gero dokumentazio horrekin baita ere justiziara joan alizateko, ez? Dana lotuta agertzen dalako. Orduan, bueno, hori egingo da, horretarako beste gai bada importantea artxiboak zabaldu behar direla, hortan ere hartzen daia konpromesu zehatz bat, eta orduan guk esaten duguna da, bueno, ba, txosten mardul horrekin, ez, edo batzorde horren emariarekin marrastu dezagun benetan egia, eta egi horren gainean ba, neurriak hartu ditzagun. Hor, itxigabe gelditu da ere, zein izan beharko luken, kolpe militarraren, zein diktaduraren biktimak urtero oreitu eta omentzeko eguna, zuen taldetikan hor, hain justu, zuzenketa bat aurkeztu zenuten, pixkat, zer gertatu da fera honetan, eta zuen proposamena zein da? Ba, oso galdera ona, porque, claro, egia da lege batek, esaten duan moduan, eskubideak esartzen ditu, administrazioari bete beharrak esartzen dizkio, baina baita ere, errelato bat egiten du lege batek, ez? Eta errelato bat egiteko behar da ba, atal simboliko bat, eta guk pentsatzen genuen atal simbolikoan egun bat esartzea memoria historikorako herri honetan importantea zala, eta legean ere hori zehaztea importantea zala, ez? Hor gora bera asko egon ziren, Gernikako bombardaketa, jadata oso markatua, ez, gure egutegian, memoria historikorako eguna bezala. Baina gero, jo, Gernika jartzen duzu eta zergatik ez Durango. Ideia ona izan zitekeen fasistak Bilbon sartu ziren egunekoa, Lagueian, Artxandan egiten dan ekitaldi bat, eta gainera herri elkarteek antolatzen dutela, oso sartuta dagoia egutegian, eta izan zitekeen egun ona, eta guk, bueno, planteatzen genuen zergatik ez rekarakterizatu kolpearen eguna, ez? Uztailak 18an izan zen, oraindik geratzen dira nostalgiko batzuk egun hori baliatzen dutela fasismoaren aldeko aldarria egiteko, orduan guk esaten genuen, bueno, antolatu dezagun guk egun hori nolabait. Hondamendiaren ostean etorri zen tragedia horren hasierako eguna bezala, eta rekarakterizatu dezagun, ez? Ba, kolpea gaitzesteko eta kolpearen ondorioak balioan ipinteko biktima guzti horiek eta borrokalari guzti horiek egin izan zuten epika, ez? Zalantzak sortzen zizkion proposamen honek PNV-ri, eurek planteatzen digute beste egun bat, Truziozen egin zen azkenengo gobernuaren bilera, justo ja Euskal Herrian gerra amaitu, baino pizka bat arinago, Agirre lehendakariak buru zeukan gobernu, konzentrazio gobernu ark eukizuen azkenengo bilera, baina nik uste dut ez daukala harima undirik. Ez gara adostasun batera heldu, nik uste dut ez dutela saiatu bez egiten, horregatik erreserbatu behar esan genuen gure proposamena azkenengo segundura arte, eta geratu da txintxilik, bueno, egun bat esarriko da. Legeak ez du jasotzen, ez da bai da egongo da, Artxandakoa aukera ona da, guk proposatzen duguna aukera ona da, eta baina ez dugu ez gara tematuko hortan, eta PNV-koak zezakite azkenean hori izango den, eurek imposatzeko indarra eukiko duten, gobernatzen ari diren einean, baina harima jabekoa konsideratzen dut. Hor, baitare, beste lege honen beste aipagaietako bat ere bada, oroimen lekuak, oroimen ibilidak, eta injustu, oroimen elkartegikiko hause da asko eragingo dien elementu bat. Hor, artikuluan eskumen guztia gogorari ematen zaio,
ez da zehazten orimen elkartek egin dezaketena, hor xedapenetan aipatzen dare gobernuaren dekretu bat etorriko dela, nolako izan beharko luke hau? Beitxo, Espainiako legeak hitz egiten du zenso batez, lugares de la memoria. Eta guk hitz egiten dugu zenso hitza errolda, ezakite, zehazki, gauza ezberdina gainantzeko gauzak, ez? Egia da, hemen aurreratuta daukagula, identifikatuta dauzkagula koleku horiek. Egia da, badaude elkarte asko herrietan, asko borrokatzen ari direla leku horiek salbatzeko, ba, Irunen, pequeña velocidad, Lezon batalloien kasernak, holako leku asko daude eta bertoko taldeak kriston lana egiten ari dira babesteko leku hoiek. Askotan ere esku pribatuetan daudelako eta ez badira babesten gertatu daiteke hondamendi bat eta geratzen diren astarna guzti hoiek kaltetuak suertatzeaz. Orduan aipatu duzu dekretu bat egin beharko da. Memoriarako leku hoiek izendatzeko eta zer babesa eukiko duten kasuz-kasu markatzeko. Askotan ere jabegoarekin, jabeekin tirabiran sartuko dalako. Nik uste dute taldek ez zen nuen moduan. Orain, inbokatu behar dute lege hau, esateko guk defenditen dugun leku hau, egon behar du babestuta, egon behar du erroldatuta, eta horren gainean lanketa memorialista bat egin behar da. Hor, baitare, Euskadiko memoria historikoaren kontrako elementuetan sartzen da kalea izendegia, egia da, arlo hau dagoeneko aurreratua dagoen puntu bada, baina adibide praktiko bat aipatu nahiko nizuke askenean esanguratsua delako. Irun, Donostia, Tolosa edota Bilbok badute euren Nafarroako etorbidea, erreketen etorreragatikan, legearekin honi eskua saiatuko sartuko zaio, edota akaso egongo da ber hausnarketa bat, akaso mantentzeko izen horiek edo? Ba, baitxu, ba, oso interesgarria da kontua, porque egia da badago listado bat gogorak egin duena, eta listadoa gutxi gora bera hori argituta daude, ze simbolo edo ze kale izendegi edo ze eraikin edo ze geratzen da noaindik, ez? Fasistak gora sarre egiten diena. Baina beste adibide bat emango dizut, Elgoibarren Morkaioko gurutzea dago, ez? Fasistek egindakoa. Planteatzen da udalaren partetik resignifikatzea, zer da hori? Plakatxo bat jartzea eta hor, pues esatea fasistek egin zuten, baina gaur egun, pues ez dakit ze esan nahia eman zaio, nahi zaio, ez? Nahikoa da, gu planteatzen ari gara hori Morkaioko gurutzea, ba bertan bera geratu behar dela, uste dut atzo bertan ukizutela udalbatza, honetaz hitz egingo zutela, ez daukagu gehiengoa, beraz ezakit pues, inposatuko zan, resignifikatzea, zer da resignifikatzea? Pues, kasuz-kasu eztabaidatu behar da, baina nik pentsatzen dut, oraindik horrelako eraikinek, ez? Eraikin, ba, faraonikoek, nolabait frankismoaren haunditasuna goraipatu nahi dutela, ez? Guk bentsetan dut beste leku batzuetan Larrabetxun eta beste kasu batzuetan bota izan dira eta nik uste dut hori dela soluzioa gure partetik olakoetan. Igual beste kasuren batean, eraikin handi batean pues, egin daiteke, ez? Jatorria pizka bat nundik datorren esan, baina kasu hauek bakarrik datozenak fasismoa goraipatzera nik pentsatzen dute suntzitu behar direla. Eta bukatzeko, galdetu nahiko nuke ere, apur bat zabalik gelditu dela Euskadiko Memoria Historikoko erakunden aholku batzordea, ondoren administrazioaren baitako artikuluan hau honi buruzko aipamenik ez delako egiten. Piskate, honen eta gogoraren arteko lotura nolakoa izango da? Nik uste dut hor triangulazio bat egiten dela gogora, herri mugimendua eta horregatik sortzen da aholkularitza batzorde bat herri mugimenduak eta alderdi historikoek eta osatutakoa eurek asko daukatelako guzti honetan esateko eta udalak. Bakizu udalek ere ontan dakatela asko zesan, euren lurraldetan daudelako baita ere aztarnak, memorian lekuak, ibilbideak, baita ere simbolo fasistak,
Eta aipatu nahi dute bereziki kolumbarioak, ez? Elgoibarren egin zen bat, bertan sartzen dira desagertutako gorpuzkinak topatzen direnean duintasuna emateko espazio bada, hilerriaren alboan. Orduinan egin zen H. Bilduren gobernupean gartzelaren hildako presoen gorpuzkinak bertan duintasuna emateko kolumbario bat, eta orain dago proposamen bat Galdakaon ere guke bultzatuta Bizkaiko herri burdin esiaren inguruan hil ziren borrokalari antifasistak, miliziano eta gudariak agertu ala han ehortzeko merezi duten duintasuna eta merezi duten memoria emateko, ez? Proiektu baten ikustut ilusionagarria dela, duda barik, udala instituzioa eta baita ere talde memorialistak lan egin beharko dute hori egoki diseinatzeko, eta esaten dudan moduan, eta hori nik uste dut talde memorialistik esaten zutela, lege honekin eskuan oraindik asko dago egiteko. Ba, lanean jarri beharka da orduan. Eskarmila, Julen Arzuaga gurean izateatik. Zeuei, plazer bat.